Ongi etorri guztioi, EH Bilduko Irati Jimenez izango da Nafarroako esleipen publikoak ikertuko dituen batzordeko buruzagia, UPNeko Pedro González izango da presidente ordea eta idazkaritza berriz Geroa Baiko Blanca Regulezen ardura izango da. CAF tren ekoizleak Israelen genozidioaren ekonomiatik etekin atera duela baieztatu dute. Nazio Batuen erakundearen txosten batek dioenez, Goierriko enpresak Jerusalemen duen proiektuak kolonia israeldarrak finkatzen eta zabaltzen laguntzen du. Aurtengo ekaina azken 55 urteetako beroena izan dela ohartarazi du Euskalmetek. Era berean, eguzki orduak ere ohikotzat jotzen direnak baino gehiago izan direla jakinarazi du agentzia. Pop rock estiloa jorratzen duen musika talde bizkaitarra da Sua, gorde genituen beldurrak diska kaleratu zutenetik 3 urte igaro direnean, diska berri batean murgildu da taldea, kaleratu dute lehen aurrerapen kanta Sutea. Diska berria hitz egiteko 11 telebistako aktualitate solasaldian izan da Ane Barrenetxea Sua taldeko abeslaria. Kaixo guztioi eta ongi etorri 11 telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan kaleratzea duen diska bat aurkeztera dator, gaur gure elkarrizketatua, pop rock estiloa joratzen duen talde bizkaitarreko kide da Ane Barrenetxea Sua taldeko abeslaria. Ongi etorri, Ane. Eskerrik asko. Zer modu zaude, Ane, ondo? Ondo, bai, lasai eta gogotsu. Gogotsu, zer dela eta? Bueno, azkenen denbora tarte luze batez isilik egon gara, baina orain ja abestiak ditugu eta bueno, horrek bat ja aurkeztu dugu eta aurkezteko gogoak urrungoak. Oin sakonduko dugu abesti hortan, zuk esan bezala, 3 urte zoazte abestirik kaleratu gabe, momentua garaia zen abestiren bat kaleratzeko? Bai, azkenean, gu ez gara musikara dedikatzen, orduen bakoitzak beran bizimodu edeko, beran errealitatea, eta batzutan danok bat egitea edo ez dakit inspirazioa ukitea musika sortzeko beti ez da berdina. Orduen, tarte hau behar izan dugu, tarte horretan lanean ibili gara bebai, baina oin ikusi dugu momentua, ja berriro lasterro holtza ganetara igotzeko, eta gure sorkuntza musikala bere berriro jenteari erakusteko. Sutea guk behar izen hori sentidu dugu abesti honegaz, ze musika ez da bakarrik maitasunezko abestiak sortzeko bidea, ez da tresna bat bere bada egoerak salatzeko, egoerak edo ideiak aldarrikatzeko, eta Gazan gertatzen ari den guzti hori eta Palestinan gertatzen ari den genozidioari guk behar izana sentidu izan dugu horreri abotza emoteko edo gure musika era horretan erabiltzeko. Sutea abestia da kaleratu berri duzuena, diskaren izen bera duena, aipatu bezala mezu argia da, ez? Palestinar herriari elkartasuna adieraztea, zer dela eta heldu gai honi? Esan bezala, azkenean errealitateko parte bat da eta sare sozialetan askotan igual konpartitzen dugu guk, gertatzen ari den hori, salaketa moduan, baina gero mobila parte guzten dugunean, gure lagunekin goaz gara gardo bat hartzen. Orduan, gu privilegio duen pertsonak garenez, ez dozku afektatzen, ez da, gure realitatean. Baina ez dugu ahaztu behar, zelan munduan bidigabekeri pilo bate gertatzen ari direla, eta gure esku ez dagoen arren, jenteak egin behar duela, zer. Guk badakigu manifestazioara joaten edo ahotsa altzatzen, baina heltzen gara momentu edo punto batera arte, agintariek egin beharko dute denon artean egin behar da bena, ezta? Baina, hori behar izan hori sentidu izan dugu, eta guk gure partez hori egin dugu. Bai, letran beran esaten duzue, abestiaren letran beran esaten duzue, genozidioa dela Palestinar herrian egiten ari direna.
eta bada beste abestietan ere diskan horrelako aldarrikapenik izango dugu? Nik uste dut zuak normalean aldarrikapen desberdinak egiten dugu zela, feminismoari, keinu asko, eta mezuek askotan bere zuzenak dira, ezta? Ze guk bere pairatzen dugun hori islatu nahi dugu. Orduen nik uste dut zua bai dela talde bat aldarrikatzailea eta ahotsa erabiltzen duguena. Orduen bai diskan egongo dira gauza kontakizunak edo asmatzen diren historio batzuk edo beste batzuk errealitatearekin bat egiten dutenak. Bai egon aldazte zer, baina beti dauzeo zer oihukatzeko. Besteetan, hau da, aurreko lanetan ere aldarrikatu dituzu beste hainbat mezu, zuk aipatu bezala, feminismoaren bueltan esaterako. Esan genezake zua taldearen identitatearen barruan ere badagoela hori aldarrikatzeko behar hori? Bai, azkenean taldean bi neska gauz, eta neska musikari pilo bat dauz, baina askotan bere itzalean, ez da nor egonda beti palestraren gainean beti, edo gehienetan gizoneskoak. Orduen guk indar hori, dekogun hori islatu nahi dugu gure kontzertuetan, eta askotan esaten digute, ostras, zuzenekoetan indar hori ikusten datzue, eta zuaren hori ez da ikusten da. Eta nik bai sentitzen dut, janik eta nik taldean dekogune ikuspegi feminista hori zuaren parte dela. Horregatik ez da kasualitatea, zua taldearen izena ez gain, zutea ere izatea kaleratu berri duzuen abestia eta diskaren izena, ez da? Ez da izango diskaren izena. Izango da bakarrik atara dugun abestia, baina ondin ez dugu esan, zein izango dan diskoaren izenburua, baina izango da luzetxue, baina englobaten duguena bai lehenengo eta bigarren diskoak be bai. Kaleratu zu abesti bat, baina zenbat abesti izango dira, zer da aurkeztuko duzuena? 10 abesti izango direz dana ondo badoa, eta orain arte ez bezala grabaketa egin dugu bi txandatan, edo egingo dugu, bat egin dugu 5 abestigaz, Tio Pete Estudioan Jose Lastragaz, eta ekoizpen moduen Jon Badiola dekogu gugaz, azkenean gure abestiei beste forma bat, edo beste ikuspuntu bat emondotzon pertsona, kriston profesionala, eta oso gustora beragaz. Orduen, 5 abesti grabatu ditugu, gero ustaila bukaeran beste 5 grabatuko ditugu, eta zer topatuko dugun disko berri honetan, nik uste dut abestik izango direla putzuet heldu hauak. Ez aurretiaz ez direlako izan, baina ez dakit beste detaile askogaz. Hasieran zu sartzen zaren musika talde baten, egiten dozu musika, baina igual denporak edo urteak emoten dutzu beste ikuspuntu bet, eta gehitzen zoaz, ez dakit, izen aldira edo soinu desberdinak, edo giroan sortzeko atmosfera desberdinak. Ez dakit, helduagoa uste dut izango dela, gu bere heldutzen joan garalako, eta zuaren esentzia hor egongo da, aldarrikatzailea, baina bebai momentu gozo batzuk, abesti bat dago nahiko romantikotsuagoa edo dana, orain arte ez duguna egin, orduen, igual, mezu politen bat, edo bere egongo da, abesti baten. Baina besteetan, ez dakit, ni pertsonalki oso gustora nago, egindako lanagaz. Udan behintzat geldiune bat izango duzue, badituzue kontzertu batzuk hitzartuta, ez da? Bai, pare bat kontzertu dugu, baina jasarratuta eduki ditugu olako aldez aurretik, bat iraian izango da Gasteizen eta bestea Basauriko jaietan, baina, gero ja azarotik aurrera, azaroan dana ondo badoa irtengo dela diskoa, baina jiratxue ingure dugu, orduen ja hor bai egongo direla datak. Eta gutxinaka abesti kaleratu duzuen abestiarekin bezala abestiak kaleratuko dituzue udan zehar, edo diska osoa kaleratu arte ez dugu aurrerapenik izango? Udan zehar ez, baina iraietik aurrera dana ondo badoa pare bat edo ateratzea da intentzin duen. Orduan, diska orkestera itxaron beharko dugu. Ostean, zer egingo duzue? Jirarik edo egiteko asmorik baduzue?
Bai, azkenean aberdatak zeintzuk agertzen diren, eta aian ze txoko desberdinetara goazen, eta hori bere musikariek holan izaten da, igual ez teko zu kontzerturik, edo derrepente deko zuzazte buru guztiak petata. Orduen, ez dakizu, baina datorren urtera begire, talde moduen bai esan dugu, prioritatea zua da, así que azte buruek disponibleuki. Gozatzeko unea ere iritsiko zaizu dezuei, holtza gainean gozatzeko aukera. Eta munduan zehar ere bidaiatuko duzu oraingoan edo oraindik ez duzu erabaki? Ez dakigu. Orain arte aukera izan dugu Japon, Korea, Alemania, eta hori izten direz, derrepente aukerak irten direlako, espero gabe edo pentsatu gabe. Orduen, espero tolakoren bat edo gehiago irtetzeaz, esperientzia ongi etorri izango da. Bai, Euskal Herritik kanpo ere ibiltzea zuentzat, zer da zuentzat, konta eguztu? Nola bizi izan duzue esperientzia? Japon eta Korearen kasuan Neomak taldearekin joan ginen, 8 desberdinetara festibaltxo batutara jotzera, eta izan zen oso esperientzia aberasgarrie. Azkenean euskera zabaltzen gauz Japonen edo Korean, orduen, klaro, ja bertara joatea eta bertan bizitzea eta errealitate berri bat sentitzea kristolakoa da, eta ganea gu oso bidaiariek gara eta guztiz gainaku. Orduen oso guai izan zen, edo mendi punta baten, festival txikitxo baten hippie batzuka hor jotzen, kristolakoa. Lurrean lo egiten, baina lasai, ondo. Hori zen parte bat, gero joan ginen Alemaniara The Baboon Show taldeagaz, euren telonero bezala, eta hori zen bere kristolakoa. Klaro, talde oso potente bat, eta doazen lekura soldautoak egiten dituzte, orduen. Ja, jotzera, non badakizun, jentea egongo dala, zu ikusten, hasieratik, igual hemen ez daue ohitura hori lehengo kontzertutik, lehengo filan egoteana, baina han bai. Alemanian adibidez, hori, hasten denetik eta dauen pertsona dauela, hasieratik dauz. Orduen gutzako zen, ostras, aretoak beteta, eta kristolako maromoak adibidez, eta hor burue mogiten, orduen dinot, ostras, ondo. Beste kultura bat. Bai, beste bat. Nire bai uste dut igual guk egiten dugu musikea, Euskal Herrien igual ez dala beran lekue. Ez dakit, igual orain beste genero batzukekin indar gehiago, baina Europa iparraldetik rockero txuagoak dira. Bestela ere Euskal Herritik ere mugan izango zaituztegu, kontuan izango zaituztegu, eta ea aurrapenik ere badugun. Amaiera emateko elkarrizketari, bada diskarekin loturik zabaldu nahiko zenukeen mezurik? Bide ilunek edo momentu ilunek argitasuna den bide direla gero. Oso ondo. Polita ba. Gauzak horrela, amaiera emango diogu elkarrezketari, jolas bat egingo dugu, beste elkarrezketatuekin ere egiten dugun jolasa da, nik hitz bat esan, eta zu burura datorkizun, lehengo hitza esan beharko diazu bueltan, ez burua gan lasai, lehengo hitza bota, eta listo, bai? Prestane? Ea ba. Musika? Sentimendua. Aldarrikapena? Oihua. Sutea? Indarra. Horrelaxe, emango diogu amaiera elkarrezketarian. Mila esker, Amaika Telebistan izatearren. Eskerrik asko. Azken albistei begira eraso larria jasan ostean diru bilketa abiatu dute 40 minuturrok jaialdiko antolatzaileek. Duela 10 urte jaio zen 40 minuturrok elkartasun jaialdia helburu argi batekin. Euskal preso, iheslari eta deportatuak etzeratzeko aldarria zabaldu eta auspotzeko. Antolatzaileek salatu dute joan den astean material elektriko guztia lapurtu dietela, antolakuntza taldean kalkulatu dutenaren arabera galera 10.000 eurotik gorakoa da. Kalte ekonomiko handia dela saldu dute, baina batez ere voluntario eta herritarrek urte osoan egindako lanaren aurkako erasoa izan dela. Herri baten aldarri eta borrokaren aurkako erasoa. Azaldu dute momentu honetako egoeran material lapurretak erabat zailtzen duela egitasmoa aurrera eramatea,
eta horrela ezin dutela 40 minuturrok aurrera atera. Jaialdiarekin sortzen diren etekin guztiak euskal preso, iheslari eta deportatuen eskubideen aldeko borrokara bideratzen dute. Euskal presoen etxeratzaren aldeko aldarria sustatu eta azken urteetan ateratzen ari direnak modu duin batean bizi daitezen lanean dabiltzan, harrera eta etxerat elkarteari bideratzen zaio dirua. Urteetan egin bezala erasoen aurrean elkartasuna antolatzen jarraituko dutela nabarmendu dute, eta lanean jarraituko dutela hurrengo otsailaren 21ean egingo duten 10. edizio berezia aurrera atera ahal izateko. Horretarako baina laguntza eskatu dute. Galerari aurre egiteko dirubilketa bati ekin diote, bakoitzak nahi eta ahal duenetik jaialdiari bultzada emateko. Itzulapikoa.eus edo bizun bidez egin daitezke ekarpenak. Era berean, elkartasun mezu guztiak eskertu eta herritarrak gonbidatu dituzte haiekin batera hausnartzera eta babes kolektiboa antolatzera. Gaixotasun luze baten ondoren zendu da Jose Azurmendi euskal pentsalaria. Jose Azurmendi idazle eta pentsalari segamarra zendu da 84 urte zituela. Literatura eta pentsamenduaren arloan lan itzela egindakoa, intelektual gisa ez ezik, euskararen eta kulturgintzaren aldeko mugimenduekin konprometitua eman zuen bizitza osoa. Besteak beste, Udako Euskal Unibertsitateko sortzailetako bat izan zen, eta jakin taldeko kide aktibo izan zen urte luzez. Euskararen normalizazioan, kulturgintzan eta bakegintzan ere aritu zen, beste hainbat erakunderekin lankidetzan. Segamako familia umil eta langile batean sortua, haurra zela 10 urterekin Arantzazuko frantziskotarren ikastetxera joan zen, eta Erriberrin amaitu zituen filosofia ikasketak. Euskararen, euskarazko kulturaren eta Euskal Herriaren aldeko hautuak eraberritzen funtsezkoa izan zenaren pentsamendua 60-70 hamarkadetan. Minorizazio eta zapalkuntza egoera betean, euskararen alde egitearen zentzuaz galdetu zuen, eta aldarrikatu, jaiotzak ez, ekiteak egiten duela bat euskaldun. Pentsalari segamarraren ibilbide intelektuala, Arantzazun frantziskotarrekin hasi zen. 60ko hamarkada erdian, Europan barrena jarraitu zuen, bereziki Alemanian. Frankismo ostean, Euskal Herrira itzuli zen arte. Harrezkero, garaian garaiko auziak pentsatzeko marko propioak eraikitzen aritu da. Azurmendiren lana oparoa eta itzal luzekoa izan da. 40 liburutik gora eta 100 artikulu idatzi zituen, asko pentsamenduaren divulgazioari loturikoak. Bere lan gehienak pentsamenduaren zein kontzientziaren askatasunaren aldeko eta dogmatismoaren aurkako aldarriak dira. Bere libururik sonatuena Elkar argitaletxearekin plazaratu zuen 1982an. Euskaldunak eta espainolak. 16. eta 17. mendeko espainolek euskaldunei egotzitako topikoak amiltzen ditu bertan. 4 urteren buruan gaztelaniara itzuli zuen liburua Los Españoles y los Euskaldunes izenburupean, eta saiakera liburuetan ohikoak ez diren salmenta kopuruetara iritsi zen. Baina horrez gain Azurmendik literaturari ere sarritan heldu dio, bereziki poesiari. Hain justu bere lehen liburua poema bilduma bat izan zen, Hitz berdeak izenekoak, 1971an argitaratua. Jakinek Azurmendiren obra osoa du plazaraturik bere webgunean. Filosofiari eta mundu akademikoari egindako ekarpenaren seinale, haren izena daraman katedra bat sortu zuen Euskal Herriko Unibertsitateak. Hainbat izan dira haren heriotzagatik atsekabe mezuak helarazi dituztenak. Gure herriak azken hamarkadetan eman duen pentsalari eta idazle handienetako bat, eta belaunaldi oparo baten erreferente ilustrea. Halaxe deskribatu du Azurmendi Eusko Jaurlaritzako lehendakari Imanol Pradalesek. Gipuzkoako diputatu nagusiak Eider Mendozak Azurmendik euskal pentsamenduaren, euskal kulturaren eta euskararen alde egindako lan zabala eta sakona goraipatu du. Eusko Legebiltzarkide eta EH Bilduko kide Peio Otzandianok ere samina erakutsi du. Ultraeskuinaren iraultza betean eta berdintasun sozialaren eta euskal nazioaren kontrako eraso betean utzi gaitu Azurmendik.
San Ferminetarako egun gutxi falta direnean, agerraldia egin dute indarkeria sexistaren aurkako plataformak, Peinen Federazioak eta Iruñerriko mugimendu feministak. Festetan, eremu publikoa okupatzera deitu dituzte emakumeak. Jai giro seguru eta gozagarrien alde agerraldia egin dute indarkeria sexistaren aurkako plataformak, Peinen Federazioak eta Iruñerriko mugimendu feministak. Horretan jai eremuetan gertatzen diren eraso sexistekin bukatzeko egindako berrikuntzak aurkeztu dituzte. Era berean, emakumei eremu publikoa okupatzeko deia egin diete. Ohartarazi dute emakumeek San Ferminak nahi duten moduan eta nahi dutenekin gozatu behar dituztela. Duela 13 urte sortu zen eraso sexistei erantzuteko protokoloa. Horrek urteetan zehar garapenak izan ditu, eta orain sakon berrikusten ari direla jakinarazi dute. Aurten plataformak adierazi duenez, eurek izango dute protokoloaren ardura, eta gogorarazi dute arreta eskaintzen duten baliabide publikoak egongo direla eskuragarri. Halaber, Iruñeko udalak baliabide publikoak eta 24 orduz zabalik egongo den sexu indarkeriaren arreta integralerako zentroa izango du. Agerraldian jakinarazi dute ostiralean mobilizazioa egingo dutela. Matxirulo se os acabó la juerga feministok antolatuta gaude lelopean, eta uztailaren 11an feministok fest egingo dutela aditzera eman dute. Amaitzeko argi utzi nahi izan dute erasoak ez direla gertatzen San Ferminak direlako, baizik eta emakumeak indarkeria pairatzen dutelako, urteko beste garaietan bezala, eurenganako indarkeria estrukturala eta unibertsala delako. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatzeko helburuarekin sortu zuen Udalbiltzak Geuretik sortuak proiektua. Oraingoan Isabel Agirre Saroberekin elkartzeko aukera izan du Hamaika telebistak. Adi. Egungo euskarazko eskaintza kulturala osatu eta indartzeko helburuarekin sortu zen Geuretik sortuak proiektua. Horretan, Udalbiltzak euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatzen ditu. Ekimenaren parte da Isabel Agirre Sarobe, eta bere literatura proiektua sortzen ari da Araia, Ziordia eta Eginon. Ni Isabel Agirre Sarobe Arzalluz naiz, Usurbildarra. Damazkit urte pila bat ipuina kontatzen, gero antzerkin lan egin dut, bai kalian, bai barruan, aurrentzat, helduentzat, eta orain dela urte gutxi batzuk hasi nintzen idazten. Aurrentzako, herriman, eta pixka bat letra larriz idazte da modu hortan, lehen irakurleentzat, eta horrekin literatura idatziaren munduan sartzen hasi nintzen. Nik ezagutu nun lehenengo aldiz azaldu zanean, hau da 3. aldia egiten dana, baina nik niregandik urruti ikusten nun beste batzuntzako zala. Egonaldiak zeudelako tartian, eta nik ez dut inoiz egin egonaldi bat. Iruditzen zitzaidan hori dana nola enkajatu agendan, dena gomendatu zieten baietz. Aurkezteko merezi dula, eta holaxe, beraiei esker animatu nintzen. Egonaldik izan doia bat alberge batian. Eta orduan, albergian bakarrik egon zaitezke edo bisitak egon daitezke eta egon dia. Erromesak, igual egun batien bat, urrengoan bestia, baina nahiko lasai. Eta gero herria, Araia adibidez, Ziordia baina handigoa da. Eta orduan, beste movimentu bat dago herrin. Baina alde handia, ez dakit. Ziordian oso jende mugitua da, oso dinamikoa da. Eta orduan bi herritan, udalan aldetikan hitz egin zen, ni agertuko nintzala, eta orduan nahi gendula beraiek eta ni elkarrekin egon, kontuk entzun, eta ez? Eta orduan jende adinekuakin lortu zen, hitzorduak jartzia. Eta oso gustora, betikoa, jende adinekoak esategu, baina guk zer dakagu ezer esateko, ez dakigu guk ezer ez, eta, egotezea berekin, kontuk esaten azte dira, eta azkenian oso gustora, eta gero nik aportatu behar izan dut zerbait herrian, proiektu horren parte badelako. Eta orduan nik bai Araiako eskolan talde batzukin egin ditut lan batzuk,
jolastokiakin ere bai, Ziordien ere jolastokikoakin egon du naiz, hemen ez dago eskolaik Ziordian, eta hala ere, gero bertako kuadrilla batekin afaltzea junitzan, eta oso gustora. Eta orain egin nago idazten, berez ez daukat ja ekintza ikerrin, zeia idazlana osatu behar dut, eta aprobetxatu nahi dut egonaldi hau hortarako. Orain dator niretzako erronkaik handina. Idazlana, erabat bukatuta aurkeztu aurretik, geuretik sortuakek badauka aholkulari bat. Eta orduan, hari erakutsi nahi diot idazlana, eta gero bere aholkuakin zuzendu beharko dut. Baina helburua dut aste honetan, idazlan hori zirriborro hori bentsat pertsona horri aurkezteko. Ni asko gustatzen jendiakin egotia, jendea entzutia. Eta gero, hortikan sortzen diren historik. Ze askotan bere kontuatu gabe esaten dituzten gauzak, altxortxikik dira. Eta sortzen diren harremanak. Bai jolastokiko arduradunekin, herriko jendia naturalki hurbildu zaitena, eta gero, Ziordian txikigue izanik, kalea jun eta kafetxoa hartzen duen bitartian, igual pasatzen bertako gizon adineko bat, eta ja kasu itezien urrutitikan, eta oindetzako da, sari bat. Etxian nik behintzat ezin ditut bereztu etxeko lanak, nire sormeneko lanak, eta orduan, etxetik kanpo egote horrek, buru belarri jartzen hau asmoakin. Ni literatura aldetikan aurkeztu naiz, baina beste arlotan ebai badaude aukera zabalak, eta nik uste merezi dula. Merezi du ze herri asko ez ditugu ezagutzen. Eta, netzako hori da zoragarrena. Elkar ezagutuz, eta gaina 800 sarea, ez? Zer nik Gipuzkoarra naiz. Eta kasu honetan, Araba eta Nafarroan artean ditute proiektu honekin bat, eta nik Gipuzkoarra izanik. Eta nik uste hori oso polita dela, sare hori sortzia. Besterik ez gure aldetik, Bark taldearen Zugigorri kanta dator orain, ongi zoan eta bihar arte.